1991 otsailaren 4 atxilotu zuen Espainiako poliziak Jose Arregi Zizurkildarra Madrilen eta 9 egunez eduki zuten inkomunikatuta segurtasuneko zuzendaritza nagusian torturapean. Kideek jasotako Arregiren azkenetariko hitzek ematen zuten gertatutakoaren tamaina. Azaldu zuenez, barra batetik zintzilikatu zuten hainbat aldiz, oinetan kolpeak emanez eta ez zekien zerekin errez, bere bularraren gainean saltoka ibili ziren borra kolpeak, ukabilkadak eta ostikoak leku guztietan jaso zituen. Otsailaren 13an zendu zen duela 51 urte, ordutik egun seinalatua da. Euskal Herrian otsailaren 13a izan ere, Arregiren omenez torturaren aurkako eguna antolatzen da. Arregiren kasuan beste guztietan antzera, erakunde politikoek ez dute gaurdaino gertatutakoa aitortu. Arratsaldeon guztioi, gainera torturan oinarritutako epaiketa politikoak gauzatzen jarraitzen dute egun. Bestak beste, Nahia Zurriarain eta Arantzazu eta Bilbodarrak torturaz zikindutako 13/13 prozesuan epaituak izan dira orain gutxi, espetxe zigor baten mehatxupean daudelarik. Iratxe Sorzabalen tortura testigantzak entzun ditugu berriz ere, egunotan izan duen epaiketan botere espainolek ohi moduan beste alde batera begiratu dutelarik. Bada eguerdiko magazinean Arantzazu eta abokatua izan dugu, gonbidatu nagusi gisa eta horrela heldu dio gaiari. Dute tortura saltzerako orduan ezin garela bakarrik kuartelilotara edo Guardia Zibila edo Polizia Nazionala edo baita ere ertzainen komisaldegietara jo. Baizik eta nik uste dute tortura erabaki politiko bat dela eta tresna errepresibo bat. Tresna errepresibo bat sistema oso bat behar duena eta nolabait guzti hori funtzionatzeko edo erabaki politiko hori aurrera eramateko eta errepresio tresna gisa erabili den bezala Euskal Independentisten kontra edo baita ere errepresio politikoen kontra behar du sistema oso bat. Eguneko bestelako lerroburuekin jarraiki, Euskal Hirigune Elkargoak aurten hasita eta ondoko urteetan garatuko dituen garrantzia bereziko egitasmoak azaltzeko agerraldia egin du. Asteazken honetan, Jan Rene Etxegaraik Baionan bertan kexua azaldu da, diru baliabide eskasa izateaz gain, Ipar Euskal Herriak ez dituelako tresna juridiko egokiak bere lurraldeko anbizioa aurrera eramateko. 3 ardatz nagusi aipatu ditu Euskal Elkargoko lehendakariak, batetik, goi mailako irakaskuntza, beste Ipar Euskal Herriko benetazko kampus bat sortzeko borondatea agertu du. Bigarren ardatza trantsizio energetikoa da. Europako Inbertsio Bankuaren laguntza jaso baitu Euskal Hirigune Elkargoak eta 45 milioi euroren inbertsioak egingo dituzte. Eta azkenik, Ipar Euskal Herriko lurraldean zerbitzu publikoak saretzea aipatu du, herri txikiek dituzten beharrezko harturik. Ipar Euskal Herritik hegoaldera azpiegiturez, abiadura handiko trenaren Bilboko eta Gasteizko trenbidearen integrazioari buruzko protokoloak sinatu dituzte Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak. Horrek bi hiriburuetako lurperatzea bermatzen du, Basaurin behin-behineko geralekua egingo da gainera, Bilboko sarrera amaitu bitartean eta gauzak ondo bidean, 2027ko espero dute lanak guztiz amaitzea Iñaki Arriola garraio sailburua. Obraren gehiengoa egiten ari gara Gipuzkoan, eta gaur oso paso garrantzitsua ematen dugu Bizkaian eta Araban ere protagonista zuzenak izateko. Eta gaizadatuta, 500 eta Zutik lelopean Zugarramurditik Erratzura arteko martxa antolatu du Ernai Gazte Antolakundeak. Urteroko gazte independentisten topalekoa da udaberriko ekimena. Eta urten ere hala izatea espero dute. Amaiurko gazteloaren setioaren 500. urteurrenari keinua eginez, Zutik dagoen herria eta Zutik dagoen gazteria badela aldarrikatuko dute. Efemeridea aitzaki hartuta aurrera begira jarri nahi du Antolakundeak eta aldarri hori ahotan alaxe mintzatu da magazinean Ane Alaba Ernaiko bozeramailea. Efemeridea aurrera begira jarri nahi genuen ere, eta pixka bat irudikatzera goazena bada, hemen Euskal Herrian oraindik badagoela Zutik dagoen herri oso bat, eta bereziki Zutik dagoen gazteria bat, eta etorkizuneko Euskal Herri hori ere irudikatuko dugu egun horietan baztanen, egitarau, giro eta nolabaiteko oasi bat sortuz gazte independentistentzako. Hori baita ere beharrezkoa gurean.
Lerroburuekin bukatzeko berriz kiroletan Hondarribian hasi eta Arrate gainean amaituko da Euskal Herriko itzulia aurten. Gainera ez du Ipar Euskal Herria igaroko 6 etapek osatuko duten ibilbide gogorra prestatu dutela, azaldu du Roberto Laiseka, lasterketako zuzendari teknikoak. Apirilaren 4tik 9 bitartean, 900 kilometro bete beharko dituzte txirrindulariek. Laisekaren beraren hitzetan, tur txiki bat izango da lasterketaren zailtasunari erreferentzia eginez. 6 etapetatik 4 amaiera aldapatxoan izango dela aurreatu du, lehenengo eguneko erlojupekoan eta azken eguneko etapa izango dira salbuespenak. Osteguneko lerroburuak horrela COVID-19 helduko diogu orain, izan ere erabakiak datoz gaur Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarentzat. Labi politikoa arratsaldean bilduko da izurriari aurre egiteko neurriez eztabaidatzeko. Dagoeneko Inigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakaria itxaropentsu agertu da, koronavirusaren kontrako neurri batzuk malgutzeko eta iluntzan emango du erabakitakoaren berri. Artean neurri murriztaile ia guztiak bertan bera utziko dituzten Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian txertatze ziurtagiria martxo bukaera eta apiril hasiera artean, kentzeko aukera ikusten du Frantziako gobernuak estilan hau. Dagoeneko ez da musukorik erabili beharko kalean, Espainiako gobernuko dekretu berriak indarrean sartu berri da, baina salbuespenekin izan ere, ekitaldi jendetsuetan derrigorrezkoa izango da, jende asutik badago eta eserita egon arren 1,5 metroko distantzia mantendu ezin bada. Espainiako gobernuaren dekretu berriaren arabera, gainera ikastetxetako jolastokietan aurrak musukorik gabe ibili ahalko dira. Hain zuzen ere, egungo egoeraren azterketa zehatzagoa egin eta labi teknikoak emandako irizpideen araberako erabakiak hartu nahi dituzte datozen egunetara begira, komeni diren neurriak hartu ahal izateko. Izan ere, hilaren 13an amaitzekoak dira indarrean dauden prebentzio neurriak. Gotxone Sagardui osasun sailburuaren arabera, datuek aldeko joera erakusten dute, ospitaleratzeei zein ziuen egoerari dagokienez. Duela 15 egun murrizketekin eustea erabaki zenean, zegoen ziurgabetasun egoerarekin alderatuta. Zentzu horretan, Inigo Urkullu lehendakaria ere itxaropentsu agertu da. Egoera epidemiologikoa neurriak malgutu zitezkeen joera erakusten ari delako. Nik uste dut momentu honetan esan dezakegula eta espero dugu hurrengo egunetan ere bilakaera epidemiologikoa positiboa izatea. Orain arte izaten ari da azken egunotan, beraz horrek nolabaiteko itxaropena ematen digu. Bestalde, Nafarroari dagokionez, neurri murriztaile ia guztiak bertan bera utziko dituzte. Otsailaren 15etik aurrera, ostatu eta jatetxeek ohiko ordutegia eduki ahal izango dute, baita gaueko aisialdiko lokalek ere. Horrez gain, barran kontsumitu ahal izango da eta mahai berean 10 lagun baino gehiago biltzea debekatzen duen neurria ere kenduko dute. Lokal horietara sartzeko ez da COVID ziurtagirik behar izango. El certificado COVID va a dejar de ser obligatorio en los ámbitos en que lo tenemos puesto en este momento, como es la restauración, la cultura, las residencias sociosanitarios, deporte. Ipar Euskal Herriari dagokionez, txertatze ziurtagiria martxo bukaera eta apiril hasiera bitartean kentzeko aukera aurreikusi du Frantziako gobernuak. Gauzak horrela jarraituko ditugu lakuaren erabakiak horrez gain, ekonomia arloan elak borroka areagotuko du lantokietan lan erreformak oraindik ere babesten dituen sektore guztien estatalizazioaren eta kaleratzen kontra egiteko sindikatuak goiz honetan jakitera eman duenez. Mitxel Lakuntza delako idazkari nagusiak gainera, Euskal Herria Bilduri eta EAJari eskatu die kaleratzeak eta erkidegoetako hitzarmenak lehenetsi ditzaten Madrilgo gobernuarekin izango dituzten negoziaketetan. Guk jarraitu behar diogu eskatzen Euskal Alderdiei, PNV-ri eta EH Bilduri, gai hau jarrai dezatela mai gainean jartzen. Eta etortzeke, daitezken balizko negoziazio horien aurrean, Espainiako gobernuarekin, jarrai dezatela planteatzen hau lehentasun bat bezala. Besteak beste, Euskal hitzarmenen lehentasunari buruz eta ereen eta kaleratzen inguruko aldarri hoiei buruz. Aurreko astean lan erreforma onartu eta oraingoan gutxieneko soldata eztabaidatzeari ekin dio gobernu espainolak, nahiz eta kontu honetan inolako ezbairik ez den loteslea. Horregatik gutxieneko soldata 1000 eurora igo du Espainiako gobernuak Comisiones Obrerasekin eta UGT-rekin akordioa eginda eta COE patronalaren kontrakotasunarekin Aiara Durreta.
Espainiako gobernuak igo du gutxieneko soldata 1.000 eurora. Urtarrilaren bateko atzerako eragina izango doitunak eta Yolanda Díazek balioan jarri du igoera. Hoy, cuando un trabajador o una trabajadora tiene como mínimo un salario mínimo de 1.000 euros, ya estamos dibujando una realidad radicalmente diferente en nuestro país. Por tanto, creo que dejamos atrás la España de los bajos salarios. Madrilgo gobernuak ez du inoren beharra lanbiderteko gutxieneko soldata eguneratzeko, baina Díazek nabarmendu du gizarte eragileen babesa bilatu dutela eta sindikatuena behintzat lortu dutela. UGT eta Comisiones Obreras sindikatuekin izenpetu du akordioa. Patronalak aldiz itunetik kanpo gelditu dira. Sindikatuak kritiko agertu dira patronalek hartutako erabakiagatik. Lamentar, evidentemente, que las organizaciones empresariales no hayan sido coherentes con la subida del salario mínimo de convenio que pactaron hace ya más de 2 años con las organizaciones sindicales. Responsabilidad de la patronal de firmar y no cumplir. Cuando uno firma, tiene la obligación de cumplir lo firmado. Bestalde, Eduardo Zubiaurre Confebaskeko presidentea gurean gaurko magazin saioan izan da bart, eta adierazi zuen hainbat sektoretan igoera hori onartzea oso zaila izango litzatekeela. 3 urtetan 130 baino gehiago igo da, azkenengo 5 urtetan 140. Iruditzen zitzaigun balore erantzi eta lehiakortasun gutxiko hainbat jardueretan oso zaila izango zala horrelako koste igoerak onartzea, jasotzea. Azken 4 hilabeteetan 975 euro izan da Espainiako lanbiderteko gutxieneko soldata, 14 ordainketan banatuta. Eta orain 35 euro handituko da. 3,6ko igoera da, baina abenduan urtearteko inflazioak izan zuen 6,5ko igoeratik urrun. Atzokoan berriz, abiadura handiko trena Bilbon eta Gasteizen sartzeko protokoloak sinatu zituzten Espainiako gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, 2 hiriburuetako udalek eta Arabako Foru Aldundiak Gasteizen. Aurrez alde guztiek hitzez hartutako konpromisoak idatziz jaso dituzte dokumentuetan. Hala nola, 2 hiriburuetan geltokiak lurperatzea eta lan horien kudeaketa Eusko Jaurlaritzaren esku uztea Udane Arbeo. Abiadura handiko trenaren Gasteiz eta Bilboko sarrerak erekitzen hasteko protokoloa sinatu dute tarteko diren erakunde Gasteizen. Hala nola Espainiako gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, 2 hiriburutako udalek eta Arabako Foru Aldundiak. Eusko Jaurlaritzak eta nire sailak konpromiso irmoa dugu abiadura handiko trenarekin eta bere garapenean modu aktiboan parte hartzeko. Lankidetza protokolo honek 2 hiriburuetako lurperatza bermatzen du. Eusko Jaurlaritzak hartuko du bere gain kostua eta ondoren kupo bidez deskontatuko da. Bestalde zehaztuta geratu da Basaurin egingo dela behin-behineko geltokia. Abiadura handiko trena Bilboko abandokora iritsi bitartean egongo da martxan. Argi daukat, proiektu hau asko luzatu indala. Horregatik uste dut oso importantea dela konfidantza berreskuratzea. Gasteizko kasuan laster sinatuko dira hirirako sarreren eta Arkautiko korapilaren proiektuak. Protokola ono dago sinatzea, baina baita ere ondo dago kronograma jakin bat jakitea, hurrengo urratsak zeintzuk izango diren jakiteko. Gasteiz-Burgos loturaren lanak ere 3 hileko honetan dira esleitzekoak. Hala aurreratu du Raquel Sánchez Espainiako garraio ministroak. Vamos a licitar la redacción de los proyectos constructivos en este primer trimestre del año. Eta gauzak ondo 2027ko espero da lana guztiz amaitzea. Aipatzekoa da ordea 2006 duela 17 urte ekin zietela HTaren lanei. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako eremua da aurreratuen dagoena. Trenbidearen ia zati guztiak eginda daude eta gainontzekoak 2024ko amaitza aurreikusten da Hernani Astigarraga Lotuneko eta Donostiako eta Ezkio itsasoko lanak amaitzen dituztenean. Araban eta Bizkaian berriz atzeratuago doaz lanak. Hiriburuetako sarrerak ez ezik beste 5 zati geratzen dira egiteko. Eta politikari ez hitz egiten hasia garela, EAko nazio batzorde eragileak 4 urterako kanporatu ditu alderditik, Mayorga Ramirez, Iratxe López de Aberasturi, Mikel Goenaga, Miren Arano eta Ester Korres alderdikideak. Alderdiak frogatutzat emandu araudiko zenbat artikulu urratu dituztela. Kargu publikoaren lanetan alderdiaren edo alderdiak egin ditzaken koalizioa
zioen estrategiaren aurka egitea, alderdiaren aurretiko baimena izan gabe, adierazpen publikoak egitea eta EAko afiliatu jarraitzaile langile edo kargu publikoei hitzez edo egitez tratu txarrak edo errespetu eta begirune falta larria izatea. 30 eguneko epea daukate orain alderdiaren barne batzordearen aurrean helegitea jartzeko. Goizean, gainera, Maiur Ramirez elkarrizketatu du Euskadi Irratiak eta egindakoa zuzentzeko eta gardentasunez jokatzeko eskatu du bertan. EAk kongresua hasiko du aurki eta hori pasata kanporatuko lituzke laukideak. Guk uste dugu biltzar nagusi batek eta alderdi demokratiko batzutan guztietan erabakiak demokratikoak eta gardenak izan behar direla. Hori guztia aztertuko dugu eta noski beharreko erabakia hartuko dugu. Baina orain eskatzen dioguna da rektifikazio bat eta orain arte egoten ez dena gardentasuna, eusko alkartasunari berriz itzultzea. Era berean, Saias eta Danero 2 urte eta erdi zupenetik kanpo uztea proposatu dute, zuzendaritzaren irizpidea ez betetzea larria dela deritzoten, eta 2 diputatuek 5 eguneko epea dute orain alegazioak aurkezteko. Azaldu dute, boto emaile ugarik babesa adierazi dietela. UPNeko berme eta disiplina batzordeak ez ditu guztiz kanporatu Carlos García Danero eta Sergio Saias diputatuak, alderdiaren estatutuetan jasotako araua ustelarria egin dutela erabakita, proposatu du 2 urte eta erdiz alderritik kanpo uztea. Epe horretako hauteskunde zikloari begira, UPNek bultzatutako zerrendatan ezingo dira aurkeztu. Foru hauteskundeak 2023ko udaberrian egingo dira eta Pedro Sánchez Espainiako gobernuburuak 2024 hasierako dei ditzake. Beranduenez, gortetako bozak. Hala berme batzordearen erabaki horrekin, de facto alderdi barruan egin dezaketen ibilbide politikoa errotik mozten da. Nafarroako kontuak alde batera utzita, Martin Villa martxoaren 3agatik auzipetzaren alde agertu dira Arabako batzar nagusiak. Euskal Herria Bilduk Arabak Martin Villa auzipetzaren aldeko proposamena aurkeztu du asteazken honetan Arabako batzar nagusien osoko bilkuran. Rodolfo Martin Villa zen Espainiar estatuko gobernazio ministroa. 1976ko martxoaren 3an Gasteizen poliziak 5 langile hil zituenean. Zehazki mozioan eskatzen da batzar nagusiak Argentinako Maria de Servini epaileak Martin Villa auzipetzeko emandako autoaren alde agertzea. Ekimenak EAJaren eta Elkarrekin Alduguren babesa jaso du eta ondorioz onartua izan da. Gipuzkoako batzar nagusiek ordea Txillardegi Gipuzkoako urrezko plaka ematearen aurka egin dute. Ez dute onartu Gipuzkoako urrezko plaka Jose Luis Álvarez Enbarantza Txillardegi zenari emateko Euskal Herria Bilduren proposamena. Gipuzkoako batzar nagusiek atzera bota dute egitasmoa eta horren bestez ez diote Gipuzkoako Foru Aldundiaren bereizgarririk emango Txillardegiri. Hala ere, EAJak eginiko zuzenketa bat onartu dute Gipuzkoako batzar nagusiek eta hautagaiaren merezimenduak eta zirkunstantziak aztertzeko proposamen bat jaso dute bertan. Bestaldetik, aste honetan, 2. Monzon Ganuza sarituen berri izan dugu Jose Luis Elkoro eta Mari Carmen Aiasturik jasoko dute hain zuzen ere, Euskal Herriari bizitza bete lan eskaini diotela aitortzeko. Nola irudikatzen dituzte herritarrek euskal utopiko horiek, bada Bergaran izan gara herritarrei galdezka. Aste honetan ezagutarazi dira 2. Monzon Ganuzaren sarituak. Euskal Herriari bere kultura, hizkuntza, historia eta etorkizunari bizitza osoko lana eskaini dioten Bergarar zein Bergaraz gendiko herritarrak omentza du helburu sariak. Eta saria erabakitzeko unean kontuan izaten dira Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren baloreak. Hala nola herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa. Utopikoa! Egiten dioten munduari aurrera arazi! Zuek utopikoak ekarriko duzute euskadiko askatasuna! Eta nola irudikatzen dituzte herritarrek Monzon eta Ganuza euskal utopikoak? Politikan asko sartuta zegoen eta asko izan Euskal Herriatik eta euskeriatik eta lanatik. Basien jakintzu pertsona batzu, baina herriendik oso hurbil, beti laguntzeko. Telesforo bera ekintzailea izan zen, desente eukizitzuan bere bizitzan, baina,
bai Euskaldun peto-petua gaina, eta nik uste dut Euskal Herrixaren alde asko indiakue, asko. Aurtengo saria Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastoik jasoko dute, Euskal Herriari bizitza betelan eskaini diotela aitortzeko. Egindako egin dugu, guk egin nuen gure garaian, eta nik uste dut eredua utzi dugula jarraitzeko bide hortatik. Bergararrek esan digute asko poztu direla aurtengo saria Elkorok eta Aiastoik jasoko dutela jakitean. Gauza saritu emidegiaz ez da, personak lan egin dutenien herriaren alde, eta normala da, rekonozimentu bat aukitzea ez da. Ni bereiekin hau nintzen, bai Jose Luisekin da Mari Carmenekin da merezi dabe. Bai, merezi dabe. Eta Jose Luis, alkata bezala, txapo. Txapo, Arai baten bebai, baina oin azken aldi honetan nik usteot, izan zala, azkenetaikua ipinizotzala benetan arpeixa Euskal Herriko gatazkaio dana dalako bai. Jose Luisek alkatia izatea zaparte, bere garaixan ikurrin kontua da, gero antzulan hori gizon, talarra, industria da asko bultzauza ban, Jose Luis pertsona ondisa lagun daukat eta pertsona ondisa. Eta Mari Carmen bai, karo. Aurtengo Monzon Ganuza saria martxoaren 10ean Bergarako seminarixoan izango den ekitaldian jasoko dute Elkorok eta Aiastuik. Eta bestelako sari batzuei helduta berriz, Oskar sarietarako izendatu dute Alberto Iglesias konpositore donostiarra. Madres Paralelas filmaren soinu bandagatik hautatu dute Iglesias, bere ibilbidean laugarrenez. Martxoaren 27an ospatuko da, 94. Oskar sarien gala Los Angelesen Iker Aginaga. Laugarrenez bere ibilbidean Oskar sarietarako izendatua izan da Alberto Iglesias konpositore donostiarra. Kasu honetan Pedro Almodobarrek zuzendutako Madres Paralelas filmarentzat egindako soinu bandagatik hautatu dute. Aurretik, Tinker Tailor Soldier Spy, The Constant Gardener eta The Kite Runner filmengatik ere izendatua izan da sari berdinerako, baina ez du oraindik ere mundu mailako zinema aintzatespen garrantzitsuena den Oskarra lortu. Dudarik gabe, Euskal Herriko konpositoren nabarmenena da Iglesias zinemari dagokionez behintzat. Mundu mailako 10 ekoizpenetan hartu du parte, eta esaterako, 11 Goya sari eskuratu ditu bere ibilbidean, baita Venezia eta Canneseko jaialdietakoak ere. Azken izendapen hau berezia dela aitortu du Iglesiasek albistea jasotzean. Bere esanetan, 20 urtez Almodobar Espainiar zuzendariarekin askotan lan egin ostean heldutakoa baita. Don't look up. Aurkari gogorrak izango ditu hala ere saria eskuratzeko. Hans Zimmer munduko konpositore garrantzitsuenetarikoa ere hautatu du Hollywoodeko akademiak Dune pelikulagatik, eta Germain Franco Encanto filmerako egindako musikagatik. Azkenik, Netflix plataforman arrakasta izugarria izan duen Don't Look Up filmaren soinu bandarekin ere lehiatuko da, martxoaren 27an Los Angeles hirian ospatuko den banaketa galan. Eta eguneko albisteekin bukatzeko kiroletan, aipatu dugu lehentxeago ere, Hondarribian hasi eta Arrate gainean amaituko da Euskal Herriko itzulea aurten, baina ez du Ipar Euskal Herria igaroko. 6 etapek osatuko duten ibilbide gogorra prestatu dutela azaldu du Roberto Laixeka, lasterketako zuzendari teknikoak Iker Aginaga. Hondarribian hasi eta Arrate gainean amaituko den Euskal Herriko itzuliaren ibilbide osoa aurkeztu dute antolatzaileek Hondarribian bertan. 6 etapek osatuko duten ibilbide gogorra prestatu dutela azaldu du Roberto Laixeka lasterketako zuzendari teknikoak. Apirilaren 4tik 9 bitartean, 901 kilometro bete beharko dituzte txirrindulariek. Laixekaren beraren hitzetan, tur txiki bat izango da, lasterketaren zailtasunari erreferentzia eginez. 6 etapetatik 4 amaiera aldapatxoan izango dela aurreratu du. Lehenengo eguneko erlojupekoa eta azken eguneko etapa izango dira salbuespenak. Hondarribian garatuko da osorik aurreneko etapa, 7 kilometro terdiko erlojupekoa. Jarraian, Leitzatik Bianarako bidea egingo dute 207 kilometroko etapan. Laudio eta Murrio lotuko ditu 3. etapak, 181 kilometro osatuz.
eta Gasteizik Zamudiora laugarrenak 185 kilometrotan. Azken txanpan, Zamudio eta Maiabian arituko dira azken aurreko egunean, eta ohi bezala, Eibar eta Arrate inguruan egingo da azken etapa. Peio Bilbao eta Jon Izagirre euskaldunek parte hartuko dute itzulian, eta Laixekak maila ona emango dutela uste du aipatu duenez. Bada, osteguneko kontuak horrela direla, iritsi gara albistegiaren amaierara gaurkoan Peru Galbeteren ura bestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.atarian ondo izan eta bihar arte. Gero beste bat ta konturatzerako hasi da erreka hain da moldagarria hain da malgua ura ta konturatzerako barrura saratu da. Hori da ta gero beste bi denak hain juntu baina bakoitza bere bidetik jendea babes bila animaliak hilak ezin mugi zintezken kaiolekera